Kaixo lagun! Suposatuko zenituen bezala, Alde Zaharreko jaiak ezin izango ditugu maiatzean ospatu. Baina lasai, ez gara jairik gabe geratuko. Urriaren 16 eta 17ko asteburuan ospatuko ditugu. Prest genuena birplanteatu eta urrira eramango dugu. Agian ezin izango dugu nahi genuen guztia egin, baina ziur gaude une ezin hobea izango dela auzoa biltzeko eta jaiak gure bizilagunekin batera ospatzeko. Jakingo duzuenez, bono zozketa bat prestatu genuen auzoko dendetan zein tabernetan erabiltzeko. Eta saria maiatzaren 23an emango genuen. Zozketarekin aurrera jarraitzea erabaki dugu, baina maiatzaren 23an egin beharrean urriaren 16an banatuko da saria. Beraz, zozketarako boletoa erosi duzuenok ondo gorde urrir arte. Eta ez duzuenok erosi garai zaudete erosteko. Urrir arte egongo dira salgai. Aktibo jarraituko dugu sareetan, aurrerapen guztien berri ematen. Adi egon, besarkada bat eta laster ikusiko dugu elkar.